anai bi gerra jolzen. Nortzuk izen ziren? Kosman Dainazio. Eta ba, goguen deko zuze batalioietan egon ziren edo? Anezi, batalio Malato egon zen. Malato. Malato, hori borruz egin, eh? Malato nazionalista izan gozan batalio. Nazionalista, kopiloko izan, da. Ni anezi osan batalio Malato egon da. Besti egon zen artilleri zen, artilleria bezadan. Ma hor paseu zen gauza bat, ni anezi paseu jakuna, ni anezi azarra, egoen soldotzien, eta nostien egin soldotzien. Garri urte baino, urte betere den jau. Detore zen, soldotzien ja, da garri ikurtaben. Da garri ikurtaben nien, nien ez jie gorrez egin jau zen, artilleri zen, artilleria pesadan. Da besta nes jie, hako zen nago urte, garri ikurtaben nien, da, detxutze, da bilgora hako zen. Da, egon zen bat amion malato. Da nien ez jie, da iso kontue, pagasarri hako zen. Da pagasarri, Ba, de para gitzia bien, ma uste unilo estero, da joa bine erretira die bilbora, golpi hori da. Da bilbora erretira die joa da binien, ba bilbora narrapa bizan. Eta bat hori bine, inola ezin joen. Da, ze pasitakoan, abatu abizan, da karzela zartu abizan desture danak. Nire nezi, desture. Klaro, guztieti urte genuen, 27 da brein metizieti gapar urte genuen, karretzara guk, da, Egun batzuetako bildua bine txat, etorrezan dut txein horbez. Da barri hirua bien, batalion trabajadorez. Urte bitiarri izan hau zen etxekorik ikusi barik. Batalion trabajadoretan izan nabia.